Zuk esango jazu noiz hasi, o... Listo? Zer egiten zaizu marrazteko zaiena? Poniak badakizkit marrazten, zaldiak ere bai, bizikletak, bueno... Igual... kotxeak. Kotxeak, autobusak, trenak... Horiek ez dira bat ere errexak. Zein liburutan geratuko zinateke bizi izaten? Jo, badago bat, Valerio Bidali eta Violeta Lopizen El Bosque, eta oso liburu ederra da, oso baso eder eta zoragarria aurkezten du, eta bueno, ni oso baso zalea naiz, eta hortxe geldituko nintzake. Editoriala oantxe ez dakit, baina bueno, El Bosque. Gustuko ez duzun kolorerik baduzu, ez da bat ere. Marrazkilaria ez bazina, zer egingo zenuke? Ez dakit batzutan, bajoa jotzen dut, gaizki, baina musika jotzen dut ere bai. Eta dantza egitea ere asko gustatzen zait. Nik uste dut, igual musikaria izango nintzake. Baina ez dakit, ezin da jakin. Marrazkilaria naiz eta harro nago. Zirriborroak egiten dituzu beste zerbait egiten ari zarenean? Bai, dudi pare jotxan, bai. Zirriborro asko egiten ditut eta askotan oso ideia onak ateratzen dira hortik. Kolorea edo forma, zein aukeratuko zenuke? Bueno, esan deguna eta gero kolorea, baina bueno. Formarik gabe ere kolorean nun hasi nun bukatu jakitea zaila da. Baina bat hautatzekotan, kolorea. Eta listo, ez? Edo? Bukatu dira.